Bermeoko udalak programa berria abiarazi du. Pasaden astean herriko 70 urtetik gorako herritarrei zuzendutako ekimena martxan jarri ondoren, oraingoan herriko merkatari txikiei, ostalariei eta zerbitzu profesionalei bideratutako kanpainaren txanda heldu da. Bermeoko udalak sektore hauen egungo egoera ezagutu nahi du, euren beharrizanak aztertu, diagnostiko eguneratua egin eta etorkizunera begira eurekin harremanetarako sarea indartu nahi du. Udaleko langilek banan-banan bizitatuko dituzte establezimendu hauek eta hartu beharreko osasun eta segurtasun neurrien berri emango diete. Liburuxka bat prestatu du udalak horretarako argibide guztiak biltzen dituena. Helburua da, irekiera fase berrirako informazioa ematea, hartu behar dituzten neurriak azaldu eta udalaren eta sektorearen arteko zuzeneko harremana estutzea. Gainera, udalak merkatari, ostalari eta zerbitzu profesionalek izan ditzaketen beharrizanak aztertuko ditu, euren egungo egoera zuzenean ezagutzeko. Informazioa ematea eta jasotzea helburu duten bizita hauetan ere 800 maskara banatuko ditu Bermeoko udalak. Babeserako ekipo hauek Maier enpresaren bitartez lortu dira eta enpresa txiki bakoitzean 2 banatuko dira, baldin eta beharra izango balute beti ere. Ekintza honekin langileek negozioak berrabiarazteko orduan babes neurri egokienak izatea du helburu Bermeoko udalak.